orduan niretzat egunik ez bada hoberena, urteko eguniko hoberenetako bat. Azkenean daukazu markatua beti agendan. Montainan hasi nintzen ni ere, kubero bezala, eta gero pasa nintzen kuadriakin gora gazteak konpainian. Ateratzera, eta gaur urte esente, eta gero ja 18 urte nitunean, ze klaro aitak izen eman zian tanborran jaiota berehala, ez? Gure familia denok dire tanborrakoak. Atxona, gero osaba, gero anaia, lenkusuak, ilobak, niretza da, dia sortzia da, ilusioa dena. Beti izan dut, eta ni joneri beti izan dut. Izan naiz tradizional atopi. Beti izan naiz, beti. Eta beste gauza da, emakumeen asuntua. Osea, nik ez dut ikusten, zergatik ondarbiko neska bat ezin dugu alardean atera. Eta etortzen bada, gizon bat Parisetikan, etortzen zera zure lagun bat, Parisetikan. Gertatu da, nire kuadrian etorri dire... Igual lagun batzuk Europatik eta atera dire. Eta, ez dauka zentzurik. El único motivo que es por ser mujer. Baina traizioa bertan mantendu den moduan orain arte, aldaketak egon dire. Aldaketa desente gainera. Zergatik ez gera egokitzen gaur egungo gizartera, ez? A la cabeza. Hori da. Hace 100 años, un derrabitar, hace 100 años, si venía a hablar de ahora, nos da a dar palos a todos. Claro. No, hau da alardea. Azkenan, tradizio bat niretzat zer da? Da, ohitura bat belaunaldi pasatzen dela, ez? Baina ohitura horiek azkenan zenbat ohitura aldatu dira, urtez urte. Eta gizarteari... Claro, gizarte azkenan egokitu da bizigaren egorara. Zuek ez duzute ikusi, baina nire ama, atera zen 3 urte kantinera, eta atezen zen eskopetan. Eta hori aldatu zuten. Eta ez da zer gertatzen. Ni hasieran, ez zinen ados, ez? Aterako dira emakume, 12 urte, 13 urte, ez dakitzen bat urte genitun. Eta gurasoak esaten nuna, ikusten zuten kanpotik, eta antzeko esan dezun alde, ¿no es? Como que en contra, ¿cómo las mujeres no van a poder salir? ¿Te das cuenta de lo que dices, es? Nera maleonetik esan da. Claro. Eta, pues ama, esto es, beti da nik izan da horrela, eta orain zu gaina kanpokoa zera, ez zuz esango ezu. Gero urteekin joaten zara ikusten, eta esaten zu, ostra. Kristona arrazoia, Urteekin ikusten juten zerela heldutasun puntu bat hartzen, ez? Eta nire iritzia seguraski jartzen balimenez pentsatzen duela 20 urte edo duela 15 urte etzen berdina izango. Zuko esan duzuna, lehen zinen barrikadan, ez? Ni horitzen naiz txikia nintzenean, igual 8-10 urtekin, kuadriako batek esango zuen, Jaizkibel konpainiak ensaiatzen zuen Pedro Ainagalden hortalaian. Eta jetxi ziren Arrokako rotondara, eta horitzen naiz kuadriako bateko, biko, iruk ez dakit. Bagoaz barrikadara. Ni, como todo el mundo, beraiekin a la barrikada. Horitzen naiz sirenakin, horitzen naiz bai. Eta horitzen naiz gero etxera jo nintzela eta gurasoa. Eta zer egin duzu gaur? Eta egon naiz Jaizkibelen aurkako barrikadan. Jaso noen bronka. Orain egia esan, behira, zehongi, azkenan bronka horrek eragina izan zuen, ez? Nor naiz ni jartzeko pertsona batzuen aurran ez usteko zerbait egiten. Eta gaina zerbait logikoa. Zerbait logikoa den, asko hori da. Nor naiz ni, ez? Azkenean ari eskubide batzuk eskatzen, ez? Azkenan gaur egun 21. mendean nor naiz ni, ez? Edo gu, nor gara gu, emakume bati ezezkoa emateko. Gure kuadrian bertan, hasieran barimaginen gehienak, oain gehienak ikusten dugu, ez daukala zentzurik mantentzea, ez? Postura hori edo ikuspuntu hori. Falta dela pauso hori eman. Nik ere kuadrian ere, fijatzen mani ez nola pentsatzen zuten askok duela 10-15 urteetan nola pentsatzen duten orain, egia da asko aldatu dela, eta kuadrian gertzen ari den bezala, nik uste ere Hondarribian bertan ere... Eta gizartea, da? Eta gizarteak, ez? Baitu orain arte, alarde tradizioaren ateratzen garen guztiok pentsatzen dugula modu zehatz batean. Eta nik argazki horretan pauso hori emanez, erakutsi nahi izan nuen, bagaudela batzuk beste modu batean pentsatzen dugunak, ez? Bai. Eta ez daukagula inungo arazorik, nire ondoan emakume bat joango balitz tanborran adibidez edo beste edozein konpainia. Azkenan 25 urtean aldaketa asko. Bai, aldaketak egon dire konpainia barruan, eta orain ez dago politizatua. Herri batasunako jendia eta, bai, egia da.
Bai, izan ziren mugitu zutenak pixkat ere. Bai. Claro, no iban a moverlo. Zentzuakin los ere, del PP. Eso es. Y no iba a moverlo Zentzuakin. del PNV, que eso siempre claro. están de puta madre. Bai, horregatik. Zentzuakin mugitu zuten beraiek, baina ere egin zuten, igual jende askok ez identifikatzea, ez daukazulako Beti igual esaten dute. ideia horiek edo, eta orduan esatezu, ni jaizkibelekin naiz ikusten. Baina ezin da kontutan hartu, duela 25 urteetan egindako zerbait, azkenan aldaketa bat emateko edo, ez? Azkenan ikuste hanka sartu dugula denak, ez? Azken finean. Baina 25 urte horietan pausak eman dira eta oraindik gelditzen dira emateko. Ni horretzen naiz, de las que salieron del portal famoso, pues egon batia San Zidane. Si llegas a ver todo esto, no hubiese salido. Claro, seguro. O sea, porque hori izan zen, vamos, familias, hermanos, primos, gure etxean, bueno, beraz, joan esan duzu, izan zen la hostia. Ja, azkenean familiak bai... Eta esan zidan, neska bat esan zidan, si me lo dijo con todo su... Claro. Si llegas a ver no hubiese, porque azkenean izan da, darbian izan da hori, la hostia. Nik trestura adibidez baitut bi adibide. Lehenengoa, iraiak 8an jaizkibel pasatzen denan aurretik, txan bedango dura pixkat. Aprovecha. Momentu bat, Nik baitut bi adibide kontatzeko horren inguruan, adibidez, tristuraren inguruan. Iraiaren 8an jaizkibel pasatzen denan Gernikako arbolatik, guk ikusten dugu harriako baten etxetik. Eta egia esan, ezin du kontatu. Kontatu lasai, galdetik nik. El padre no tiene ni Esan du kuadrillan kontua, esan du. Bai, kuadrillan. Ni tristura aldetik egia esan, emateu kriston tristura ikusteak urte askotan kuadriako jendeak, adibidez, ni familian ez dut euki aukera hori ez, baina, bueno, kuadriako aldetik bai euki dut jendea bai jaizkibelen atera dena, eta kuadria bertan bai egun horretan, gaina zentzu gabeko gauza asko, adibidez, 8an ez hitz egin egun guztian, adibidez, edo ikusi eta ez da agurtu, eta horrelako gauzak, eta alde horretik tristura, ematu pena, esatezu, nola iritsi gaitezke gauza hauek bizitzera, ez? Iritzi desberdin bat izateagatik ez, olako gauzak egitera, ez? Ez agurtzera edo... Eta gaina zure herriko jai egunean, ez? Ez dakit denak ondo pasatzeko, eta bai, gero adibidez, tristura aldetik ez dakit, hori ez asko, baina bai, egin duena da debate asko sortu, ez? Azkenian kuadria berdinan, batek pentsatzen duela alde bat, bestea, eta bai, euki gatazka hori, batek esatea, azkenian berotzea, ez? Ez dakit, gero bai ematen duela pena, zu esaten zen, ikuste adibidez zure kuadriako lagunak ateatzen, eta zu agurtzezula lagunei, eta kuadriako jendeak, ni kaso, buelta emate dutela, eta esaten duela biegun zinen berekin afaltzen, ez, kuadriako afarian, edo, eta berekin igual onduan, gainera, ez dakit. Orain ere egiten dute? Oraindik ere jarraitzen du horrek? Ez, eske, nire kuadrian ja gauza aldatu dira asko, baina egon daitezke agian pare bat edo hiruk, baina, bueno, hori oraindik ematen da. Lasai aski ez dutela agurtzen, edo ez diola, agurtu igual bai, baina edo ja hitz egin eta agian igual hitz egin gute, baina bai, saiatuko direla ez eukitzen harreman asko egun horretan. Igual beste modu batean, baina... Horrek pena ematen du azkenan, ez? Niretzat lagun bat edo ezagun bat izango da laguna eta ezaguna, bai 7an, 8an edo 9an, ez? Bai amigo los cojones. Ja, eta pasatzen da konpainia batean, konpainia horretan pasatzen da, ez? Azkenean da, ez? Politikoki edo, barin badauka beste ikuspuntu bat ere, ez diozu hitz egingo. Lagun bat hori, se puede ir a hacer hostias. O sea, me di la espalda en un día 8. Zuk tristuraren esaten zenuna adibidez, zenbatetan gertatu zait. Jetxigua lupetik alardea bukatu ondoren, eta etxera joan bazkaltzera, eta lehenengo galdera, ea zer pasa den kale nagusian. Ea notizia jarri, ETB bat, ETB bi, eta ea zer esate duten, urtez urte horrela ibiltzea, benetan, edo ni irakaslea naiz, irakasle bezala egiten dut, eta iraia hasieran, kurtso hasi, eta herri desberdinen nago naiz, eta jende berria ezagutzen, irakasle lankide berriak ezagutzean, nunga, Hondarribiko ez dakiz zer, bueno, hain Hondarribiko jaiak ez dakiz zer, eta hasten zera pixka bat,
movida guztiari buruz hitz egiten, desatezu, Betiko tema. a recibir hostias, porque es que... Ez duzu nahi ez tatera tema. Eta 21 askotan. ba ez duzu nahi, ze Es 21 hori da pena. lankideen galdera, eta 21 mendean orain 2020 urtean, eta oraindik horrela bizitzarate. Zer esango dizut, Ja. zer esango dizut. Ja, ni niri gertatu Hola zait, da. Bihurtu da ohikoa den zerbait, ez? Hori Osa, da. onda, herri irailaren 8an aterako dela notizietan. Gatazka. Hori bai dela Listo. penagarria, ez? Eta zer, Bai, Ikustea gatazka. plastiko beltza, kartelak, ezaki zer... Igual, bai, Bueno, bai. triste da. tristea bai. Eta tristea da, Gernikako arbolan, pues hori, pasatzen da jaizkide konpainia eta denokatzera, aldala espalda. Bai, Osea, ni dauka lagun bat hor, lehengusua edo, ¿cómo te puede dar la espalda? Estamos tontos. Zentzuri gabe. Eh? Bai. Es que hori ez dut ulertzen. Eta nik joaten naiz espaldoira. Ja. Eta txalotzen dut. Bai, bai. Eta agurtu, eta- nik hori lehen Hombre. adibidez, baneukan beldur puntu hori, ez? Ba, es que jendea beldurra Osea, dauka hori egitea. Ea nork ikusten dian Zaudelako tamalagaz jantzita. jaizkibelko lagunak agurtzen, edo, ea? Baina orain gaur egun ja, 30 urteekin ja azkenan pentsatu dut beste modu bat, eta, bueno, Ni dara bat- pertsona batek ez baldin bagit agurtu nahi, edo aserretzen baldin bada nirekin, jaizkibelen ateratzen den lagun bat agurtzen baldin badet, pues, Hobeto ezagurtzea. oletu, pertsona oletu, horrek, baina, zuri. Horrela, azkenan, hori ni orain da. ongi sentitzen naiz nire Bai. kuadriakoak agurtzen. Baina beldur hori adibidez duela 10 urte banuen, beldur edo, bueno, Bai, ke diran, edo... Bai, ke diran, edo- Tambo hori da, nagusia, hori eta da, me hori llama da. la atención, eta que, claro... bai. Ja, heldutzen ziren bitartean Hori Hori ikusten dara da, zuenean, matutiak hori hori da. egiten, Bai. Ni joten naiz espaloira, Bai. igual, batzutan bakarrik, eta batzutan tortzen dut bide du, eta joten nire espaloira, eta Bai. txalotzen du. Agurtu lagunak, familiakoak... Tal cual, bai, ni Errekitatzen da. aldezarren ez, baina San Pedron gaudenean hartzen gaitu hor normal, agurtu, Azkenan bilatu dira gure lagunak, lagunak, gure eta lankida, gaina- gure bizilagunak, zergatik ez diogu Kontrakoa. agurtuko. Agurtu diogu aurreko egunan, baino ez, egun horretan ez. Claro. Eta bueno, bai ikusten da egia esan aldatu dela, hain adibidez San Pedron, ba, txalo asko, tal, horregatik nik esatu dena, nik uste dut herrian aldatu dela ja ikuspuntua, eta bilatu beharko zela ja, azkenean paso hori ematia. Egia urtez urte ere, osea, nabaritzen dela hori, ba, Bueno, claro, pixkanaka hobera doala. 25 urte, Hostia, Ja, ya ja, puede es que cambiar pasa en de 25 años, Bai, Baina udaletxe aldetik ez dut ulertzen nola ez duten esaten hau publiko izan behar dela. claro. Herriaren herriaren jai bat zerbait dela. ez, edo den zerbait. Eta Eta hori jende da. igual ez da kulturatu, baina ni, karo, ni ikusi du gauzak nola egin dute. Betiko zetik dira oso tradizionalak, oso dakit zer, baina gero nik ikusten dut, ia zazpilean, la entrega del bastón de mando. Egiten du Andre bat. Zan da? Eta Andre bat, eta zen izan zen egun Andrea. Gero esango dut. Beti zen da, alkatia, burgomaestreri, beti. Eta, claro, gero asunto honeki, norbait esan zuen que el alcalde no tenía que pintar, eta esan zuten, bueno, como había que dar a la mujer una representación, pues Andre bat. Eta zen izan zen lehenengo Andrea, nire ama. Niretzat hori izan zen, bueno, pues, un palo, niretzat izan zen un palo, zertik, nik esaten nuen. Eta ni, nire amari esaten nion, Eta nire arrebaritan, nahi. A ver, ¿quién es mi madre para entregar un bastón de mando al maestre? Zein da? Nik uste emakumeik kentzen zaien eskubide hori nahi eman izan zieten, pues, horren bitartez, ez? Claro, tradizion, beutak aldatu. Bai, gauza asko Hori aldatu dira. aldatutela beraiek nahi dutena, horregatik, aurtean privatizatu da, beraiek ez dute nahi dutena. Udaletxeko bandera, oza, herriko banderakin. Igoatzen dute, abuztuan amabostean, Elizara. Ordan. El tema es, guk gesten gera, bueno, arma plaza igo, gero gesten gera ikurriñakin, Bai, Tartzen du. bandera hartzera, bai, orain ez da ateratzen bandera. Ateratzen da estandarte bat. Ez dela dago herriko bandera. bai, Hori bai. aldatu da. Horregatik, Privatizatu zenatik hori ez, Eta ez dago, bandera ez? hori eramaten zuen el concejal más joven de la corporación. Hori zen tradizioa. Non dago tradizio hori? Gauza da jonek esaten duen bezala, aldatu dira Cambian lo nahi que izan quieran. dituzten Todo gauzak. para qué? Para que la mujer no participe. O sea, Bai. si hay que hacer lo que sea para que la mujer no pueda tomar Ta parte. bostek hartuta. Hori egin dute. Bai, bai. Osea, Hori gaizki dago.
Claro. Bai, eta Vale. esaten genuen aldetik hori, publiko zen gauza bat, jai bat, emakume batzuk atera nahi dutelako, edo, privatizatzen da. Claro. Momentu horretan, esan dena degunagatik pribatizatu leno, da. igual politikoki ikusten zen puntu bategatik edo, jende askok, berdin zait, venga, privatizatzen da, Bai. Eta udaletxe Eta orain- zein entzun, dena tragatu. Karo, eta Dena bain, tragatu. jarraitzu dute horrela, nola iaz, aprobetsatu ziren horretaz, jarraitzu dute horrela, eta nik uste dut udaletxeak eman barko zula paso hori esaten, Hori da. hau, herriarena da, publikoa egin barko da. Nik uste arazo guztia konpontzeko inbarreko lehenengo gauza udaletxeak eman barko zuen aurrepauso bat. Ah, bai. Berez, zuari zera onartzen, Desapika- irailaren 8 15 días. gertatzen ari den movida guztia zure herritarren artean. Hori da. Ostia, hori onartzea ere azkenan horregatik nik uste beraiek eman barko luketela lehenengo pausua arazo guzti hau konpontzeko. Bera egin dutena da eskuak garbitu, eta Hori da, esaten hori da, "Ala, hori venga, da, hori da." egitea besteak nahi dutena, gu bai. jarraitzen dugu hemen, jarraitzen dugu aprobetsatzen ez, beraiek egitu Bai. dutela nahi dutena, eta besteak tragatzera. Zu udaletxe bezala kontzientzia nola izan behar duzu, irailaren 8 zure herritarren arteko liskar guzti horiek Ja. gertatzen ari diren bitartean, ez? Noretzat, ez Ez dakit. dauka zentzurik, ez. Nik uste dut, ez dela ez da denbora utzi behar pasatzen, azkenean Ez, ez, zertak ez. utzi behar dezu denbora pasatzen, hori hartu behar du jaudaletxeak, eta esan behira. Zerbait, pixkan. Nik ulertzen dut, ezin dela de la noche a la mañana que todas las mujeres hagan en todas las compañías. Ni hori ulertzen dut. Pausoa Pues eman. igual, haizu kompainia bat, Bai. ez dakit, Jaizkibel edo Barrio Chino, ez dakit zer. Una compañía en la que la mujer pueda salir. Eta udaletxeak ez baldin baditu aurre pausoak ematen, bai, ez gelitzen direla ondo ateratzen dute komunikatu bat, sustatuko ditugu elkarrizketak, ez daki zer, baina se queda en nada. Bai. Horrek ez du ezertarako balio. Gelitzen zara ongi, herritarren artean, Bai, badiru diari claro, zerela claro, gauza bonito. konpontzen, Eta zera baina egin, deus etzoa egiten. zinora. Ea alik eta azkarren konpontzen den, eta baina... Ni espero dut gainera pelabur batean, ez dakit, aldatu Bai, diren bai. bezala ja gauzak, eske ez diot ikusten ja, oneri luzatzea, ze azkenean da luzatzea. Bai, Egun bai, batean bai, ateako bai, dire, bai. eta orduan Bai. luzatze puntu horrek ez diot ikusten ja. Ni beti Ez? esaten dut, omendi 50 urtera, gente esan dut, oye, ya sabes que non Jarbi hace 50 años, Claro. cuando vino con unas movidas, de, no jodas, o sea, Bai. orduan izango da, están tontos o qué? Eso es. Bai, seguro, seguro. Eta gu parte izan gera, Bai, Tú por ahí esaten dugu, sabes que hace 70 años la mujer, Eso, No podía cuando votar, ven, no podía no correr podía la no sé qué. maratón, ya, Claro, ikusten zuen. claro, bai, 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 Ostras, Claro, berdin. en aquellos tiempos era la hostia. Bai, Pues bai. no, pues honekin. Zatuko da berdina. Berdina, bai. Seguro.